Literatura probat, Iazki. Oso ondo. Askoz gehiago akizu noski, baina interesgarria da, beste hizkuntzetara itzuli izan dituzten euskal idazleen esparru hori eta aberasgarria noski. Bai. Enekiena, Toti Martínez de Lezearen bilduma bat kaleratu dutela Italian sekulako arrakasta. Bere obra guztiak bildu, eta Italian salmenta postuetan eta gailurrean. Izena du oso ona, izena du Tutto di Totti. Tutto di Totti. Eta Imar, baina eta nerea, garazita bai. Izena ona da. Ona da. Edukian, bai, noski. Ona da. Edukian sartu gabe. Italia zekina bainatzen hemen, ez da? Bai. Iritsi da zure eskuartera? Iritsi da. Ondo esan dezu, Tutto di Totti. Tutto di Totti. Bakarri saltzen da. Erresa da. Noski ba. Irene Imar, zer moduz? Ondo. Bueno, laugarren saioa gurean. Bai, toki berria akomodatu nahien. Toki berri horrek, bi esan nahi ditu, batetik veteranoak zuezarete, egon dizuela. Baina hor, eskumatara Irene ze ikusten da? Amildegia. Bai, ez da? Bai. Galdera asko, igual saio horrein ikarizinen, Tutto di Totti, noski, horri bueltak ez da. Nahi dut, veteranoak, ardura bat ere bai, eta final gozea zuru bat ere bai. Bai. Claro. €5 baditu goia pilatuak. Gehiago nahi? Bai, hombre, nahi beti. Bai? Posible bada. Baina, zer da, zuen diru gozea zer da, ase ezina, Imar? Bueno, a ver, boteakin konformoko gara, Bai? Bai. Ja, ez asetzeko modua. Gai zago, ez daku. Zakua madauga eta sari majoa. Gainontzean, orain arteko ibilbidearekin eta pozik? Bai, oso pozik. Zarteka ondo baitago, ez da, pixa balantze bat egin, zer muguzari gara, zuek eroso. Bai. Oharrik, eskaerarik. Holaxe jarraitza. Bai? Zakua, aukera? Hombre, posible bada. Hori eskatu baino egin da irabazi. Bai. Ia gaur? A ver. Animo boikot ez sortean. Oietarri, bainatetan nerea, gure 1000 euristak. Hala da. Bigarren 1000 saioa. euristak, ondo? Bigarren saio eurentzat, 1000 euro, eta esan dugu, zer egingo dugu, honekin etxe ordaindu, alkilerra... Gidabaimena atatzen zabiltz Bai, bainat. Urte asko da makit horrekin. Bai, Ni usain zait, autoa italieraz ez da makina. Makina, bai. Makina. Bai, pues makina, no makina. No makina, momentu. Eta gidabaimena nola esaten da italieraz? Permiso di conduire. Di conduire, ondo. Hori falta dugu. Eta gite, osan dut. Bai, ezer, basabiltz, ekinien. Ibili naiz, baino duela... Gaur segunda, bueno, pues duela gutxi kadukatu zait. Teorikoa berriz, orduan, berriz, hasieratik kan. Kasia de COVID. Wow. Eta ez dituzu klase eskola praktikoak edo hartu bitartean? Ez. Bai. Osa, hartu ditut, baina, bai, azteretakin ditut, tal, baina, bueno, berriz imarko teorikoa. Ari zaigu xal usatzen hori. Fikin bat, bueno, animo. Nik lagunon batakot. Igual aldatu. Bai, eskolan. Eta, are lagunduko etzu. Igual, ondo. Animo. Nerea, oraindik askorik ez? 1000 euro bizontzat? Honekin ez da konformatuko. Hori da. Guztakoan bila etorri geha, eta... Eta lortu arteko pakerik ez du izan. Hori da. Bestak beste aurreko saioen berdin eginda, oso ondo ibiliko zarete. Bai. Estreño oso nahi zen. Ritmo txarra ez da? Hasiberriaren tortea agian. Bueno, esan dugu lagunak pizukidiek eta... Gure biologoa eta gure irakasli hemen prest. Gaur bai, gerrerako prest? Bai. Hau pazuek. Garazita Mai, ongi etorri? Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, urduri baino gotxo. Oso oiko sentsazioak horiek. Nondi gatoz? Ni bazain dio. Ni Donostia Antigotikan. Oso ondo, eta batu gaitu, zerk? Klasek idegea. Unibertsitateak? Unibertsitatek. Eta zuek ikasten ari zareten horrek du izen oso doktorea gainera, ezta? Bai. Zango duzu izena osorik, mesedez? AD eta International Management Skills. Oh, yes. Berreketa. Ni ikasi nuen ikusentzunezko komunikazioa. Hauek, skill batzuk ere baitatean. Zemarren mailan? 3. Aha, eta zer moduz? Bueno, guztua, bagoaz pixkanaka. Bueno, unibertsitatik kanpoko saltzetan ere bazabiltzat, Bai. Entrenatzaile? Bai, entrenatzaile, Goierri Gorrin. Goierri Gorri da... Goierri Gorri da, Goierriko neskan klub bat. Goierriko neska guztikor, eta infantilek entrenatzen jut. Futbola? Futbola, bida. Ados, eta? Garrasika? Garrasika baino oso ondo, oso nahi geha. Bai. Mai, zu berriz, lanean? Bai. Non? Kiroleko dena baten. Aha. Mendiko sekzioan. Ados. Ez dugu esango markarik eta. Bueno, proba, olimpiadetan, bueno, ez du arrasto gehiago mango. Eta gainontzean, begira, gidabaimenak eta aipatu dira, hor dago elementu bat potxolo. Hau da,
Nere kotxea. Zure autoak izena du potxolo. Hori da. Potxolo, izena eta dena jarri diogu. Bai. Beti batea juten geha eta izena Omen da zuen laguntasunaren simbolo moduko. Amuletoa, bai, gure amuletoa da potxolo. Ondo dago potxolo? Bueno, hortxe. Está, arrastaka. Baina bai jo. Potxolon etorri zarete, Miluzera? Ez, gaur ez. Baina bueno, aski biltzeu, Zakua irabazizkero, asmoa zer da, beste auto bat erostea? Bueno, gasolinan lagunduko du. Ondo. Piskat, eta Erasmusea bateak goaz, orduan ba... Eta nora? California. Californication. Hori etorri zaigu zuzen, Potxolo eta Californication. Vale, oso ondo. Urte oserako? Bea bai. Ni bai. Ni lehenengo kuatrie. Vale, zora garri. Bai. Bai, beka hori ere pixka bat izentzen dugun. Bai. Animo, bikote eta Eskerrik zerke da. asko. Eskerrik asko. Ia banatzen dugun. Adi, Miluzeko zakuan, 11.998 marrelo! Kalifornia da bidezeko. Bai, dirue, bai. Hauek, begira, California ez, Calafell bisitatu behar dute. Ondo. Jaso, Iruñeko ikastetxeko lagunak. Ikastetxeko lagunak. Etorri, Calafell. Bai. Eta California, baina. Bai, oso politxe da. Ondo, balanein hasiko gara. Grazitia Maili, zeuek aukeratu zeuentzat zer nahi zuie? Ikusi-makusi. Ikusi-makusi zeuentzat, ederto. Argita garbi. Irene eta Aimar, Potokumeak. bertxotan. Trigoren berbak, baina Ondo. nerearen zat. Irene eta Aimar, bueno, txirritatxon kontuekin zuek ja adituak. Zarete? Guia bertxotan oso jarrita gaude, bai. Aurrekoen zeita bat izan zuen. Eta, Gertatu zena badakigu. Gogortu, zimeldu, hor zibilizan. Bueno, txirritatxori erantzuna. beste aldearen bertxioa. Txirritatxori erantzunak. Oiko. Honela dina. Beste aldea, neskaren bertsioa ezagutuko dugu. Irene, denpora. Ta nola jaso behar dut. Burutik. Zabiltzala altxa. Ezin. Aurretik inoiz ez. Pasatzea. Ta pasatzea. Nirekin. Kendu presio hori. Burutik. Jarraitu daiteke. Berdin. Sexu guztia ez da. Egiten. Hankatarteko. Horrekin. Bueno! Bueno, berak ikuspegi zabalago bat eskatu da zuen poto, hortxe ba. Bertxo ondo. Hortxe akatza garra. Iruro gita mar puntu. Irene eta Aimar. Potota guzti. Bai, horixe. Bai. Puntu, oso ondo. Ondo. Bai. Bueno, bai. Baina nerea. Kentzazpi taldea? Ai, Bueno. bai. Bihotzean. Bueno, Bai, ezta. Nostalgia. Bai, bai. nostalgia, hoxe. Kentzazpi Nipe bai. taldearen abestiekin egingo dugu jolas, hementxe berbak. Eta denbora bainat, atxekabea, nahi gabea, Samina. gutunen estalkia, Kartazala. igarlea, Profeta. lanpara, Flexoa. itxasoko ondar pilatzea. Barra. Kisketa, Sarraila. itxasoko zelataria, Talaieroa. eta Bizkaiko arrizko ondartza, Apatzea. alapatzako olaztu bortitzetan, etzaitu ondo, Iatxalo zuen! inolaz, Berriz galdunak lastana. Itu danak! oso ondo, Emango bidan! Deialdia, einaute dauzue beti hauz biluza ikusten. Bueno, etxien, pinot. Biluzik, sartu zait, miluze ikusten. Biluza ikusten. Besarkada bat, Orduen esango txago einauteri bebitu, bere hitza danon gustuko edala. Mitza omenaldia. Zerto, zerto. Xume. Garazti eta Maili, Besta inbeste. Bai, besta ezta? inbeste, hori da. Gutxienez. Hori da. Itxasontziak zuek, batetik sortzira ondo begiratu. Karabela, txalupa, jatea, katamarana, gurutza hortzia, hegazkinontzia, kaiaka, gondola. Hegazkinontzia, Zazpi. kaiaka, Zazpi. gondola, Lau. jatea, Lau. karabela,
Bi. Gurutzantzia. 6. Katamarana. 5. Txalupa. 3. Hegazkinontzia. 6. Kaiaka. Bi. Gondola. 2. Jatea. 3. Karabela. 4. Gurutzantzia. 6. Katamarana. 5. Txalupa. 2. Hegazkinontzia. 6. Kaiaka. 7. No. Batetik besterako aldeak eta jate baten jabe garen bai, noski baina. Ondo, 30 puntu, 3 erantzun zenekin. Oituta gaude bat. Irene Aimar! Orain, inintzioak egiten eta lehenbizikoak zuek. Bai. Lehen berotzeko aukera eta izaten zenuten denbora Bai, pixka. lehen honintzat beste ikuste genituen, a ber, zemu, zoina... Orain, influencer zuek zarete orain. Hori da, eredu emote. Hori ba, hartu lekua, beinatetan ere bestaldean, eta eman eredu, Hor txeiru kontzeptuak, demora. Apa, Aimar. Bertxolaria. Bai. Bertxotan, holtza. Genia parrezka. Publikoan. Bai, komediantea. Ez. Monologista. Bertsolaria. Bai. Txikia, umea. No, Txirri. Txirribito. Ez. Txirrita. Ez. Bigarrena. Vale. Ondo, Aimar. Kiskurra. Estensioak. Trentza. Kiskurtzea. Ez. Ira. Mototxa. Ez. Zer da hori? Beste zerbait egin? Orraztia. Bai. Rasta. Ondo. Bai. Otxoa. Bai, eta? Otxoa izaka, untxi bati, o Otxoa eta? ardi bati. Ardia, ondo. Etardia. Eta? Bale, bertsolaria. Bai. Kantuka. Txapeladaka. Bera, izena. Ai, ez dakize txiki. Bai. Lazkao txiki. Lazkao txiki. Ondo. Aimar arrazondo ikusten zan, ederto. Txiki, handia, zinen zu. Hori da, bai. Txiki esan duzula, koin plan. Zagunar, ondo? Kritika? Aldekoa. Oso ondo, Bai, bata bestiri oso ondo. Elkar animatzen da bikain. Oso ondo. Ederto talde lana, 60 Diplomazia, puntu. Ondo. Hasi horretik behinetan nerea, estudikoteari, zerbait esan nahi, gogarren bat. Zorte. Bai, zorte hon, bueno, mezu horrekin, hartu lekua mesedez, garazita maili. Eta zorte honaz gain noski bota aukerak. Ados? Bigarren erronda, denbora. Erlojue, ordue. Erlojua handia. Berandu. Ordenagailua. Jakerra. Denbora. Makina. Ez, ondo ari zineten, zer da? Denbora. Erlojue. Bai. Aparat elektronikoa. Nola. Erlojuna. Ordenadorea. Lotu, kontzeptuak? Zer loju? Smartwatch. Bai! Oso ondo. Elebista. Egunkaria. Bai. Bai? Maia, sua. Dirudune. Kofea. Altxora. Altxoraren bila. Orduan da? Altxoraren mapa. Bai. Vale. Geiru garana? Umea broka botatzen. Ez? Aizkolarie. No. Dirudune. Lanea. Bai, bat da. Langilea. Eta? Eta laguntzen nahi zaiona. Bueno, Ikasten da. nahi dana. Praktikatakoa. Ondo. Egia nik bekadunen kontzeptua obran enuela kokatzen, baina horre... Lana hori da. Ondo ikasteko lekuna. Bai ba, nerearen aurpegia ere praktiketan ez ezagite zer. Hau pasuek, 60, oso ondo. Garazi bai, zuek praktiketakoak ez zarete izan oraindik. Ez, uda hontan tokatzen. Bai, eta non? Beha zainenik. Tani urnietan. Oso ondo. Eta aurpegi horrekin iritsiko zarete? Ez. Beste konfianza batekin. Baita inintziak egitera ere hartu lekua, Irene Aimar bestaldean. Ariketa hona ikusten ari gara. Beste bana egin nuke. 3. erronda, denbora. Jate nahi zea, bale?
Tako bat, burrito bat, durun bat. Nola egiten da, Garazi? Nola egiten da? Kozka. Hor. Zer da? Taloa. Bai? Hotza. Zapatilak. Botak, katiuskak, eskiatzen naizea. Eskiko botak. Bero, venga. Hotza. Galtzerrik. Ez? Suela. Ez? Salomona. Mitiko pintxatzeko izota. Krampoiak. Hotza. Izot, pintxok. Bai, izena? Zer da? Hirugarrena. Soka salto nahi izate jolasten, bi ume. Bai, oso ondo. Venga, eta? Demora dago. Oinetakoa beha da. Ba, bueno. Oinetako eskiat... Ez da eskia. Beisbola. Ez, eskalatzeko pintxo... A ber, izena dago adierazten. Elur erraketak. Elurretan ari ginen. Markatu. Raketak. Izotzarekin eta krampoiekin eta pixka bat itxutu gora hor. Gero mai, paradogikoki, tokatzen daitu zuri alakoak saltzea. Bai, saltzen ditut, horregatik baino. Bueno. Asko, saltzen die? Bai. Euskal Herrizen bada ofizia be, bai, Raketistentzat, bai. Ondo ederta da bergoina, hau patzuel! Eroglifiko batzuk. Irene eta Imar, ere du moten zabepe? A ver. Ondo, eroglioaren mezua. Bu. Oso postik egin dau. Bai? Zer lehiak idonak ditugu. Duzanot, Askotan adierazi hori berak. Hau ben, eure moduen medikazio dosi altuarekin. Bai, Bai, kontuz. Zu ondo zaude. Ni edertu. Irene eta Imar, lehenengo eroglifikoa, denpora. Minbera daukat. Bizkaia. Egin eragiketa. Bizkaia, ken... Bermeo ez. Bean. Ai, nola aktore hau. Hori? Bizkarra. Bai! Euskal Herriko zazpi lurraldeak, Bizkaia nahi dugu. Bizkaiaken kaia, biz, eta karra elejalde behien, Bizkarra. Baina askotan, enuntziatuak ere. Bai, olako zehose behar zuen. Oso ondo, Irene Aimar, bigarrena denpora. Erre egin naiz. Nor da? Burdina... Lisa. Bai? Erre egin naiz, Lisa. Lisatzen. Lisa? Zer dauka eskuetan? Burdina. Vale? Burdinoria... Lisa burdina. Lisa burdina? Rekin. Bai? Lisa Simpson, burdina, zeinu kimikoa, eta berregin naiz Lisa burdinarekin, plantxarekin, oso ondo? Lisa burdina, erabiltzen duzue? Nik asko ez. Nik, ez da. Ez da plantxa ere, ez da? Ez da desbestea. Ondo, un puntu, bikote. Erabiltzazu? Gero badira batzuk alferrentzakoak. Bai. Horrela... Eseki arropa eta bere hortan... Eta nik hori badako tetxien. Erosi nuen horietako bat eta hori ere zut erabiltzen. Alferrentzako ere ez. Oso nabarmena bada bai. Bestela... Gora zimurrak, ez da? Gora. Bainat, Nerea, eroglifikuek? Maizuia? Bai. Segun dosia? Lehenengoa denpora. Nire laguna da. Nor da? Beto. Bai? Beto? Beto, bider Beto. Beto, baderantzunaren zati. Zein? Borobil Beto, Beto Borobil. Beto, Borobil. Beto Gorri, Gorri Beto. Beto. Nola dago? Beto kertuta. Bai? Beto kertuta dago. Beto Borobil. Beto kerra. Bi Beto ben. Bat ondo besti okerra. Eta zer behar dugu silabaka daukagu, eta Beto ben ez dugu behar azken silaba, Beto okerra. Markatuta dagoena, Borobila da markatzeko erabiltzen duguna. Beto okerra. Gertu ginen, Badakizu? Egiten? Bueno, bai. Bainat, Nerea, bigarrena denpora. Inoiz ez naiz izan oso... Hasi irakurtzen. Sutila. Ez. Zu izpiluan. Bale? Nola irakurtzen hori? Suspiluan. Ez. Us. Bale? Us. Behien? Ausarta. Bai! Izpiluan daukagu sua ikusten da. Izpiluan ikusten duguna alderantziz irakurtzen dugu beti. Sua, aus. Eta tarta, tekenduta harta, ausarta. Zenba puntu bainat?
Buah. Berroita mar! Garrasita maien, eroglifikoek ondo? No, ikusiko. Ikusteko politxek, asmatzeko ja ikusin behar. Bueno, zuek skill asko dituzu, Bueno. Zaiatzen ga. Lehenengoa denpara. Kosk egingo dizut. Han be handia, Kosk ingo izut. Ia, hasiko gara. belarriz, Bai? Belarrian. Bai? Bibe ikusten ditugu minuskula hori eta maiuskula, larria, belarria, hori da nahi duguna, belarri an. Ikain. Baten bati egin diozue Kosk belarrian potxolo barruen? ez, potxolo ondo zainduta dago. Hori ondo zaintzia da? Hori izan daiteke zaintzaren parte, Bigarrena, denpara. Nongoa da enara? Mu, Bai? Arra. mundakarra. Ez, segi irakurtzen. Mu? Arrabe bai? Hori zer da? Mungiarra, mun... Zer da, zer animalia da? Erizo, baino euskeraz. Bai? Erizoa. Euskaraz? Mendaroarra, Ez, mu? Mu. Triku. Arra. Triku arra. Hainbeste skill eta trikua. Pena, berroita mar puntu. Mi luzeko eskuaren teia darra. Hortxe? Lehenbiziko eskua, Irene Aimar zuena. Ai. Ea amaitzen den. Ze herrialdetan dago Kilimanjaro. Kenian, Tanzanian, Botsuanan, Hego Afrikan. Tanzania. Oso ondo. Ikain. Bokala. Entzun. 20. urtera ari naiz hurbiltzen eta nere oinetan tomba dut ikusten. Mikel Laboa handia. Nola du? Izena entzun dugun kantuak. Lore sorta, lore sortu orduko edo bi lore sortu orduko. Lore sortu. Lore sortu orduko. Oto. Txalo txiki bat, bainatek ondo. Bokala? Lotxatia. Bokala? Ah. Pentsatzen nabil, zemat urte pasadien. Menderdi pasata. Laboa. Ze aurrerako izan hau, ze jende jantzia zen, ikaragarria. Keiztakioak eta. Irene Aimar. Ze esan nahi du tenisean matchball hitzak. Hasierako sakea abantaila galtzen duen tantoa, partida irabazteko tantoa edo saketik eginiko tantoa. Partida irabazteko tantoa. Bai, noski. Oso ondo. Matchball. Bokala? I. Aurrera? Bai, segi. Ba, entzun. Ze ona hau. Ze ona The Chemical Brothers, Fatboy Slim, The Prodigy, edo Public Enemy. The Chemical Brothers. Chemical Brothers. Onako hiek ere. Public Enemy. Hau gere txarrak ez, baina? De Prodigy. Oso ondo. Ondo. Bokala? I. Ai badau. Hortxe bi. Ea amaitzen den, segulako aukera, komoina lortzeko. Ez da egit? Tankerarik hartu diozuen bikote? A ver. Aserre jekiz gero, egunak... no sé, du zero. Bueno. Saiatu gara. Irene eta Aimar, azken aukera. Nola du izena argazkiko hegazkinak? Hydrofly, hidroabioia, hydrospeed, putzufly. Hidroabioia.
Putzufly, ondo dago, Ama putzufly. O bokala. Komodina jokoan. Haserre jaikiz gero, egunak balioko du zero. Bai, oso ondo. Oso ondo, komodina. Beinat, nerea, ia puntutxo batzuk eta komodinari eusten diogun. Bigarren eskua zegoena izango da, honela bino? Nagusiek soldata igotzerakoan. Bai, eta bainat. Hauetako zein ez da Indiana Jones sagako izen bat. Zorigaiztoko tenpluan, azken gurutza da, arka galduaren bila, Niloko Harribitxia. Niloko Harribitxia. Sozalea bainat edo? Ez, baina bakita jaztala. Okala? Ba entzun, aurrera egiteko. There's always the sun. Always, always, always. Zenbatu dugu? Zenbat aldiz esan dute? Always. Itza, entzun dugu The Strangers taldearen kantuan? Lau. 6. Ondo. Okala? E. Hortxe mordo bat. Bainat nere aurrera. Nola du izena argazkiko puntistak? Xabier Barandika, Unai Lekerika, Jan Olaran, Aritz Erkiaga. Unai Lekerika. Ez da leke. Aritz Erkiaga. Ez? Jan Olaran. Bai. Eta bokala, ez da I. Ba, bainat nerea. Bai, saiatuko zarete? Askatzen. Bota. Naiz baikor izan beti ez esan behar. Ez da posible. Ondo! Bai! Bigarreko baina. Ondo! Izan zuek ere baikor, beraz, arazak amai. Ia, komoin bat. Burera datorren. Hilea apaintzaile guztiak gezurtiak dira. Bueno, mesedez, Miramongoak ez eta muixu bat eurei, noski. Hauetako ze animalia babesteagatik erail zuten Dian Fossey, txinpantzeak, mandrilak, gorilak edo orangutanak. Txinpantzeak. Orangutanak. Gorilak. Pero egin bizi zen, ez da? Pelikula. Ze pelikule politxe. Bokala? Arazi bai entzun! Se fuera con otro, la seguiría Por tierra y por mar, sin formar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. Arazi bai nola du izena? Puro relajori entzun diogun kanta honek. La Adelita, la Chabelita, la Conchita edo la de la mochila azul. La Chabelita. La Chabelita Vargas, no! La Adelita. Adelita se fuera. Ba, iraultzeko kantu bat, Dinatu Mexiko iraultzeko kantu bat. Bokala. Zapata. Zapata, Emiliano. Arazi bai. 100 metroko proban, zenbat denboran du mundu marka Usain Boltek? 6 berrogeita hemezortzi, 7 berrogeita hemezortzi, 8 berrogeita hemezortzi, 9 berrogeita hemezortzi. Segundotan ari gara noski. 6 berrogeita hemezortzi. Azkar. 9 berrogeita hemezortzi. Eta nola egiten zuen Aimar, gero, elmo goratutakoan. Holan. Hola ez? Bai. Bueno, holako zeu Zakigun nora, baina... Bokala? Hau ere askatu? Ez da posible. Bai. Bai? Hilea paintzaile guztiak ezurtia dira. Puntak mozteko esan eta kaskamotz atera. Irutik iruko moin? Ba, markagailuak, 3 komodinak eskuratuta hortxe ditugu Irene eta Aimar Raupasuek, eta 110 puntu, 330. Bainat nerea Garazi Mai 210.
konzentratu, zein da zuzena dator? Aurreratuko dizuet, gauzatxuet, pen handi emango digula baten batia burrosati, Zeleiak idonak. Oso onak dena. Irene Aimar, zeu kasi erantzuten. Lehenengo errondan operak dira. La Traviata, Txirula Magikoa, Carmen, La Bohème, Rigoletto, Tosca, Rigoberta Bandini, Madama Butterfly, Aida, Sisurko, Xantako. La Traviata. Ber diren opera. La Bohème. Drama eta komedia autortzen dituna. Tosca. Ondo? Irene Aimar? Rigoletto. Zaguna hore, bai? Txirula magikoa. Mozarten opera. Garazti Maili? Sisurko. Jaizki Belmagalean dagoen ondartza da hori. Irene Aimar? Komoina gaztatuko dugu. Inbertitu. Inbertituko dugu, esan da. Madame Butterfly. Beñat, Nerea? Carmen. Bizeten, Carmen. Eta azken zuzena? Beste komodin bat inbertituko dugu. Ondo. Inbertsio hona hau, segurua. Aidari esker, berdiren aidari esker, 140 puntu. Seguru zarete bikote. Beñat, Nerea, zebek hasiko zarete erantzuten. Bigarren errondan, Euskal Herriko hondartzak dira. Alabortza, Arenetegi, Karraspio, Antzora, Asturiaga, Lapitenea, Erretegia, Portuita, Zeinka, Mileidi, Ogeia. Carraspio. Karraspio. Mendexan. Garazti Maili. Portuita. Larresoro herriko auzoa da hori. Irene Aimar. Lafitenea. Doni ban eloizu nahi duen, ondartzen dago bat. Ogeia. Izpazterren. Arenetegi. Asmau dago izena hau. Beñat, Nerea. Asturiaga. Ondarribiko ondartza txikia. Planto egiteko aukera, berrogei punturekin. Plankton. Plankton. Berrogei puntu. Zeinka, zegoen eguzkako. Hirugarren errondan, ezpaten izenak dira. Anduril, Tobermori, Zangetxu, Kraula, Excalibur, Guado, Ishimonji, Kusanagi, No Txurugi, Tizona, Durandal, Luzokerra Atlante. Excalibur. Arturo Erregea. Durandal. Karlomagnok bere iloba errolani eman dago ezpata. Tizona. Tizona. Elziden ezpata. Kusanigi no Txurugi. Japoniako ezpata ospetsuenetakoa. Ondo mozten duenek, sushia eta ondo. Bai. Zangetxu. Bai? Sí. Tobermori. Ez kraula. Tobermori. Eskoziako herri txiki baten izena da hori. Garazti Maili. Kraula. Eta hau da kroll, igeriketako kroll estiloa. Irene Aimar. Komodina gaztatuko dugu. Inbertitu. Bueno, Anduril. Hirurogei puntu planto egiteko aukera edo osatu? Saiatuko gazkatzen. Bota. Uado Itximonji. Pontisen agertzen da hau. Eta? Eta? Zein nahi zu? Luko zerra. Luzokerra. Bai, Bai. Hori... Pepinua. Neure izona na. Marka! Luzokerra pepinoa. Mazan da irurogei oso ondo. Irenek eta Aimarrek 370 Beñat eta Nerea. Garazti Maili 210. Garazti da, bai. Pena, Pena, bai. Ze benetan oso gatorri izarete zuek ere lehenbiziko saioa. Taldi beran azkena izango dena. Zer moduzko esperientzia izan da dena den. Bueno, motza baino politxe, gustau zaigu. Eta oso jarrera ona agertu duzue, benetan. Espero dugu aurren antzean praktiketan ere ala agertuko duzela. Baita Kaliforniara,
Potxolok eramanda joango zarete Kaliforniara? Gustatuko litzaiguke baina. Ez ginen iritsiko potxolokin. Jarret bezala etxeden eta bueltan jarraitu batera eta bestera, eh? Eskerrik asko, Iritsi berriek etxerako bidea hartuta, veteranoak hemen aurrera, Irene Aimar. Bai. Ondo, eh? Bai, guztua. Inbertsioak egiten. Inbertsioak egiten biluzen, bai. Komodinen jauna pelikula. Bai, Jauna nerea, ondo. Baina nerea, zuek ere aurrera? Bai, pixanaka. Bai, zakigu, oso Pozik? Kontuatu gabe aurreaka. Eta erne aldi berean, Bai. sokatiran zuek izango zaret eta orain, erantzuten lehenak, puntu gutxarekin Vale. salkatuta. Prest, bi taldeak, Bai. bartu lekua, goazen sokatirara. Demora, nola du izena Frantziako Asanbladako Euskal Diputatu Abertzaleak? Paso. Peio Dufo, zein errepidetan dago Pagozelai zerbitzu gunea? Azort. A15, Ingalaterrako ze futbol talderi esaten diote Deabru Gorriak. Arsenal. Manchester United, Estatu Batuetako ze hiritan jaio zen Lady Gaga. Chicagon. New Yorken, ze motatako txapelketa da Van de Globe. Musika, txapelketa bat. Estropa da. Ze herrialdetako presidente izan zen Alberto Fujimori. Peru. No. Eta zein da Morena Bakarinen lanbidea? Abeslaria. Aktorea da. Zein euskal lurraldetan dago berriz Belokeko monasterioa? Nafarroa. Lapurdin, ze hiri da aeronautikaren Europako hiriburua? Paso. Toulouse, ze izen hartzen du Gasteiz inguruko parke multzoak? Paso. Eraztun berdea, zein herrialdetako irautzailea izan zen Camilo Cienfuegos? Chile. Kuba, zein kiroletan izan zen profesional Eneritz Iturriaga Etxebarria? Paso. Txirrindularitzan, zein imperiotako artxidukea hil zuten Sarajebon 1904an? Serbia. Austria, zein zen Elkanoren izen osoa? Juan Sebastián. Elkano! Ai! Hau da, hau, eh? Batzuk hartu dute lera berantzko, gero norabide egin, eta orain zeuek hartu lerien norantzko, eta iritsi gara temporarin jau. Dulako, Irene eta Aimar, ez da posible? Ez. Izango finaltxu bet, Bueno, gaur. ze programa onak egin Programa dituzuen. bai, Hau bueno, pazuek, bai, hurrengo bai. biluzen arte! Beñat, eta nerea da Beñat. Bigarren saioa, zemagarren finala? Bigarrena. Ondo, Aurrekoan urrezko galdera? Ontan zakua. Abai, Karo. Aurrekoa beroketa izan zen. beroketa. 1000 euro irabazi genituen beroketa modura, eta gaur ondo berotuta irabazi nahi ditugu. Adi? Erne, 11.000 euro! Suspentzea. Bai, Ondo, sentitu duzue bi saioetan publikoaren babesa? Bai. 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 Jaso ikastolako lagunak! Aupa! Iruñetik! Oso ondo. etzeko ideialdia gurekin bat egiteko. Baina nerea finalera iritsi gara. Askotan pentsatzen nik egiten duni miluz eta hemen oso ironien gabiltzelako eta barre, jiji, jaja, eta... Dinot munduan horren beste gerra eta horren beste kontuaz, batzutan ematen du horrelako... Ez da giro. Ez da giro. Ipar Atlantikoko itunaren erakundea esaten bai dizuet? Badaki zer dan? OTAN. Hori da, NATO. Aliantza militarra da, Bigarren Mundu Gerraren ondoren sortutakoa, eta orain bagabiltz NATO gora, NATO bera, beste Ukrainako gerrari erreparatuta, eta beste Amerikako Estatu Batuetako presidentea egiten da bilena, eginda, Europa armatzea eta bar. Venga, emango txutie pista txiki bat. 32 estatukide dira. Naton, adidanok, gaur galdetuko duguna da, NATOko kide dira. Denpora. Albania. Kanada. Israel. Bueno, más Letonia. Serbia. Finlandia. Irlanda. Croacia. Bueno, jarriz. Armenia. Ez. Turquía.
Montenegro? Ez. Egiaztatu egingo dugu. Zitzan Frantzia izan. Vale. Vale, a ber, zein kentzen dugu. Guazen, kentzea galde batetik amakarrikan. Vale. Igual ez etzetikan. Vale, zein. Kroazia jarri nahi Serbia zetuzte. Ez, Albania. Albania? Ba, nire fly, Montenegro eta Grozon. Vale. A ver, bueno. Bai, jarri. Ta kentzen dugu igual... Letonia o Israel? Ez que Israel bada, nik uste. Bai, hombre, estatu batuen laguna da. Ja. Bueno, ala, bai estatzen. Egiaztatu? Hola, bakatz? Hobeto. Bueno, bai esasko ze. Bos leheno. Egin aldaketak eta egiaztapena? Bai. A ber, bagoazen kentzea. Kroazia, hola dugu, ez dugu, bai. Pues hau, bueno, vale. Berdio. Probatu. Vale, Finlandia fuera, jo que sé. Eta... Guazen Armenia sartzea. Bai, estatu, bai. Vale, ez dituztean, Kroazia. Armenia fuera. Letonia barrura. Serbia sartuko, Albania. Serbia ez da usartu. Finlandia, jarrita. Finlandia, eta kendo Serbia. Ahí ez dakit! Kolapsatu dugu. Denbora, bainatetan erea, eta horrezko galdera. Bestelako galdera bat. Eurovision lehiaketa gehien irabazi dute, ze bik denbora. Joder. Pues Israelek behin irabazi du. Ez, behin baino gehiagotan. Bai. 2 edo 3. Bai, eta Irlanda igual, Ojo, cuidado. Bai, Irlanda me suena dela. Me suena. Ze moduz? Bueno, bigarrena lehenengo baino, eto. Bai, porque lehenengoan... Kanada baiezko eremuan. Natoko kide bai. Sorreratik, bai. Igual Israel ez da arrazua dezu. Armenia ezezko eremuan. Aldaketa eginda, gero barriro bekarri dugu ezezko eremura. Beste itun baten kide dau, segurtasun kolektiborako itunaren erakundearen kide. Errusia gidatzen duen erakundea. Ezezkoan Serbia, bai? Serbia ez da NATOko kide ez. Kroazia bai, oso gertu egon arren. 2009an gehitu zen erakundera. Turkia, seguru? Bai. Bai, eta hauek bertara elkartzen lehenak Turkia eta Grezia, 52an. Finlandia. Informatiboetan da ikusi dugu, bestak beste, muga, Errusiarekin, oso gertu. Finlandia, NATO, bai. 2023an batu zen. Letonia baiezko eremuan. Ez dakigu. Ez. 2004az geroztik. Albania. Bainatek ezetz. Ez dakit. Esaten zuen. Daldaketak egin behar da nereak ekarri du baiezko eremura, bai? Pixka eta bole. 2009az geroztik da, kide bai. Montenegro be baiezkora mugituta, zuzena izan da? Gauza bat. 2017an sartuta. Ondo bikote. Laronde 50, bero? Ai, ama. Israel zer? Ai, ama. Ai. Nik pentsatzen un ez ez, baina agian bai. Ni baietz, ez dakit. Baiezkoan geratu da Israel, zuzena da? Elkarranean aritu izan dira, baina ez da kide eta Irlanda herrialde neutrala. Bueno. 450 euro, ondo? Ederki. 1.450. Aurreko finalean urrezko galdera bat asmatu genuelako. Balkiler ordaintzeko? Etxe ordaintzeko? Oan ja, bai. Bueno, eta... Emategu, ja bete pare Taparranda batako. baten bat, zagit. Oso ondo. Aparkatzekotan erea?
Aparkatzeko? Bai. Ni karrenta bai, baina kotxerik ez. Orduan igual lehenengo potxolo bat, eta gero ja, si eso... Ba 1.450 eurorekin. Baitxi ordaindu eta beste zeo zer. 2.000 eurorekin zer? Baina eta Nerea, asko zobeto. Zakit zeingo nuken horren beste dirukin bat. Negar igual. Beñat, Nerea, Eurovision, jarraitzen zuie? Ba, bueno, zertxo bait. Txismeak. Bai, Bo, ez da falta sare sozialetan ateatzea dana. Hoi da. Beñat, Nerea, urrezko galderan galdetu dugu, Eurovision lehiaketak gehien irabazi duten bi herrialdeak zeintzuk diren. Beñat, Nerea, beste urrezko galdera bat? Nahi zuie? Baliteke, eh? Hombre. Nahi zuie? Ondo, Hombre, bai. 1.000 euro? Bai. Bai. Israel, Irlanda, bai! Bai? Bai? Jarraian, bitina jogatu jarraian, urrezko bi galdera asmatu 2.000 euro